Egunon Euskal Hizkuntza eta Komunikazio Saileko zuzendari Andrea, egunon Zientzia eta Teknologia Fakultateko dekano jauna, eta egunon Bizkaiko kampuseko errektore jauna. Egunon guztioi. Plazer handiz agurtzen zaituztet, eta ongi etorri zintzoena eta beroena eman nahi dizuet lekuan lekuko hizkuntzak unibertsitateko instrukzio modura jardunaldi honetara. Halaber, ongi etorri zintzoena gure gonbidatuei, David Block jaunari, Itziar Diazabal Andreari eta Slobodan Karimova Andreari. Gaurko jardunaldian, haien jakintza ez ezik hausnarketak eta kezkak partekatuko baitituzte gurekin. Eta orain, Euskara Hizkuntza eta Komunikazio Saileko zuzendari Andreari ematen diatitza. Eskerrik asko. Egunon, gaurko jardunaldiari hasiera emateko tarte honetan, Euskal Hizkuntza eta Komunikazioa Saileko zuzendari modura eskerrak eman nahi dizkiot Zientzia eta Teknologia Fakultateari eta mai honetan fakultatea ordezkatzen duen Fernando Plazaola dekanoari gaurko jardunaldia aurrera eraman ahal izateko markoa, azpiegitura eta babesa emateagatik. Eskerrak eman behar dizkiot baita Bizkaiko kampuseko errektore ordetzari eta hemen mai honetan hori ordezkatzen duen Gorka Moreno errektore ordeari jardunaldiak egin ahal izateko dirulaguntza emateagatik. Eta bestalde, agenda eta osasun arazoak tarteko mailan ordezkatuta ez badago ere, Euskara, kultura eta nazioartekotze errektore ordetzari ere eskerrak eman behar dizkiogu, euskarazko hitzaldiak eta interbentzioak guztiok ulertu ahal izateko aldi bereko itzulpena finantzatzeko dirulaguntza eman duelako. Euskara unibertsitateko instrukzio hizkuntza izatera heldu da, neurri handian fakultate honetako irakasle eta ikasle batzuek 70ko hamarkadan egin zuten ahalegin handiagatik. Euskaraz irakasteko prest zeuden irakasleak behar ziren, eta baita euskaraz ikasteko prest zeuden ikasleak ere. Baina horretaz aparte, lan erraldoia egin behar zen, euskararentzako nolabait ordura arte iriste ezina zen alorrean aritzeko testuak eta hizkuntza baliabideak garatzeko. Garapen horretan laguntzeko sortu ziren Euskara Zientifikoa izeneko irakasgaiak eta egun Euskal Hizkuntza eta Komunikazioa Sailak bere ardurapean dituen irakasgaiak, hain zuzen ere, orduko irakasgai horien oinordekoak dira. Fakultate honetan komunikazio zientifiko teknikoa euskaraz esaten digun irakasgai horiek. Esan dezakegu euskara alor akademikoan aritu ahal izateko garapenean aurrera pauso handiak egin dituela, baina oraindik ere lan handia dugu egiteke eta horretarako ebidentzia garbiak ere baditugu, bai? Garai bakoitzean erronka batzuei egin behar izan die aurre euskarak bizirauteko eta garatzen jarraitzeko. Une honetan aurrean ditugu bi erronka garrantzitsu dira, hain zuzen ere nazioartekotzea eta hizkuntzaren teknologien garapena, bereziki adimen artifizialaren garapena. Prozesu horiek euskara akademikoaren garapena indartzen segitzeko aprobetxatu behar ditugu eta nolabait ekidin behar duguna da, hain zuzen ere, garapen horretan atzera pausoak ematea aurrean ditugun erronka horiek direla eta. Hortaz, oso pozgarria da guretzat, jardunaldi hauen gaien artean, hain zuzen ere, nazioartekotzea eta adimen artifiziala egotea, bigarren urrats batean txertatu bada ere gai hori. Bukatzeko, eskerrak eman nahi dizkiet, Maren Ortiz fakultate honetako Euskara eta nazioarteko harremanetarako dekanordeari, eta Euskal Hizkuntza eta Komunikazioa Saileko kideak diren Sergio Monforteri eta Ibai Atutxari, beraien lana eta implikazioa nahitaezkoak izan baitira jardunaldi hau aurrera eraman ahal izateko. Eskerrik asko, Euskal Hizkuntza eta Komunikazio Saileko zuzendari Andrea, eta orain Zientzia eta Teknologia Fakultateko dekano jaunak dauka hitza.
Euskal Hizkuntza eta Komunikazio Saileko zuzendaria, errektore orde jauna. Benetan, plazer handi bat da fakultate honetarako jardunaldi hauek antolatu izanak, eta horregatik eskerrak ematen dizkizuet. Ze nik uste dut fakultate honetan beti kezka handia egon dela arlo honetan. Egon dela eta dagoela. Agerian gelditu dela, gauza batzuengatik ere bai. Bilkura hainbat izan ditugu, 3. plangidaria bukatu eta 4. plangidaren aurrean gauzak nola antolatu behar diren ikusteko. Eta gogoratu behar dugu baita ere Euskararen normalizazioan ez urratsa handiak egin direla. Oso handiak, askotan ahaztu egiten dugu, baina urratsak ikaragarriak izan diren. Eta joan den ostiralean, graduazio ekitaldian esaten nuen bezala, 1969 80. ikasturtean, bai 3 orduko lizentziaturetan biologia, geologia eta kimikako lehendabiziko kurso osoa euskaraz ematen hasi ginen fakultate honetan. Eta ordu ezkero, fakultate honetatik gutxi gora bera, 20.000 inguru profesional atera dira. Kopuru ez da txikia. Eta horietarik asko, euskarazko trebetasuna jaso dute, irakatsi egin zailako beraien eremuetan euskara nora erabili behar den, eta horrek esan nahi du, beraiek ikasi balima dutek, beraiek transmititu egingo dila beraiekin dauden eta gizarteari. Orduan unibertsitateak alde horretan egiten duen lana ikaragarria da, oso garrantzitsua da. Erregistro ekonomikoak aurrera ematen eta bide horretan segitzen. Baina argi dago momentu honetan kezkatzeko edo kezka sortzen zaizkigu arlo desberdinetan. Juezen azkenen, juezek esaten dituzten gauzak edo atera dituzten ondorioak, askotan ere bai gure gizartea pentsatzen du, bereziki ikaslek, gauza bat da normalizazioa beteta dagoela, bukatuta dagoela, hori ez dela ezer gehiago egin behar, baina argi dago hori ez dela horrela, eta oraintxe bertan Igonek esan duen bezala, oraindik kezka eta zalantza handiak ditugu. Eta berak aipatu dituen berdinak esango ditut, azkenean, teknologia berriak. Teknologia berriak ez dakigu zer egin hoiekin. Gogoratzen naiz, ni seme txikian itxuenean, orduan Euskal Telebistan Doraemon eta horrelako gauzak egoten ziren euskeraz. Eta lehendabizikoak euskeraz egoten ziren eta daukagu belaunaldi bat nun, marrazki bizidun japoniar hoiekin eziak izan zirenak euskaraz. Gaur egun teknologia berri aldu uholdea ikaragarria da. Euskal Telebista ez da iristen maila berdinera, eta gauzak okertzen ari dira. Eta beste aldetik ere bai, unibertsitatea daukagu. Unibertsitateak zegertatzen da, askotan adierazleen esklabugera. Eta momentu honetan nazioartetzea oso importantea da unibertsitate guztietan, adierazle oso garrantzitsua da. Eta hori egin nahi dugu. Eta askotan gertatzen da, euskara kontutan eukiz, eta hau benetako unibertsitate bakarra dela euskararen alde egiten duena esango nuke osorik, hori askotan ahaztu egiten direla, eta biek batera joan behar dutela, alde batetik euskararen garapena eta nazioartekotzea. Horregatik, uste du gainera, zoriontzen ditut ere bai antolatzaileak, eta esan duzun bezala, alde batik beratik hasi nahi, bai Sergio, Zuzeu, Egone eta Maren, egin duzuten programagatik, alde batetik egiko dugu teknologia berri buruz, adimen artifizialari buruz, gaur egun, esango nuke, ez Euskal Herrian, bezik eta Espainian daukagun aditurik garrantzitsuena, eukiko dugu, berak Premio Nacional de Investigación en Computación saria lortutako eta beste sariak erakitze egingo digu, honi buruz, eta beste aldetik nazioartetzekari buruz ere bai beste hain hitzaldi eta aditu ekarri dituzuelako. Beraz, espero dut, etekin onak ateratzea, jardunaldi hauetatik, pena da oraindik jende hundirik ez egotea, baina gertatzen zaigure bai klase ordu bat direla, askotan gertatzen da, eta baina nik ziur nago binipin, pixka berandoxego jende asko egongo dela. Eskerrik asko, guztioi. Mila esker, Zientzia eta Teknologia Fakultateko dekano Igona, eta orain Bizkaiko kampuseko errektore jaunak dauka hitza. Eskerrik asko, Fernando Plazaola, Zientzia eta Teknologia Fakultateko dekanoa, Igone. Egunon guztioi eta lehenik eta behin eskerrak etortzagatik.
ohitura izaten da jende gutxi dagoenean, etortzen direnei bronka botatzea, merezi ez duten bronka, eta iruditzen zait, eskerrak eman behar direla, ez? Eta hau esan da, eskerrekin jarraituz, eskerrak eman nahi dizkiot zientzia eta teknologia fakultateari, ostiralean, graduazio ekitaldia izan zen, eta bertan esan nuen, beraz ez da, jada, esan da daukat, euskeraren arloan fakultate honek egiten duen lana oso garrantzitsua dela. Beti elkarlanerako prest, beti kolaboratzeko prest, eta gainera esango nuke euskeraren inguruan egiten dituen ekitaldiak ez direla maila ludiko festibora gelditzen, eta horiek ere garrantzitsuak izan daitezkela, baina gaurko saioa adibidez, adibidez ezin hobea da ikusteko nola bultzatzen duen gogo eta euskera eta unibertsitatearen artekoa. Eta bigarren eskerra da kongresuak Leioan egitearena. Ez da ohikoa izaten, eta badakit fakultate honetan ere badaukala konpromezua eta beti saiatu egiten dela hemen kongresuak egiten, eta ez da ni nagoen lehenengo kongresua. Eta hau, esan da, bi gogoeta txiki bat unibertsitateari lotuta eta bestea euskerari lotuta, ez? Lehenengoa, uste dut, eta dekanoak jada aipatu egiten zuen, uste dut, Euskal Herriko unibertsitateak euskeraren alde egin duen lana azpimarratu behar dela eta batzutan ahaztu egiten zaigula. Nik esango nuke eremu euskaldunetarikoa dala eta euskera gehien entzuten dan espazioa dala eta batzutan hori ahaztu egiten zaigu kokatzen garenean eztabaida normatibo idealean ahaztu egiten zaigu zein dan gure eremu osoko errealitatea, ez? Eta uste dut askotan kategoria absolutoak gai honetan alde batera utzi behar direla eta konparatu behar degula, ez? Eta konparazio horiek eginda, uste dut eta berak Fernandok eta Igonek aipatzen zuten bezala, Euskal Herriko Unibertsitateak asko egin duela eta asko egiten duela. Eta ni, adibide, nik daukadan euskera maila ulertezina izango zen unibertsitate hau gabe. Ni eremu erdaldun batekoa naiz, gurasoak etorkinak dira, eta nik euskeraz eskolan da institutoan ikasita, hona jatu nintzenean nire euskera maila oso bajua da. Oso bajua zen. Eta orain maila hau aldin badaukat, klasean beste lekutako ikasleak nituelako eta euskeraz hasi ginelako. Eta hori batzutan mahai gainean jarri behar da. Noski argi dago gauza gehiago eta hobeto egin ditzazkegula, hori argi dago. Baina uste dut ere batzutan aipatu behar direla gauza hauek. Eta hau esan da, euskeraren inguruan, Fernando jada, euskerak eta unibertsitateak dituen hainbat erronka aipatu ditu, ez da? Eta hor, ni ere oso pragmatikoa izango nintzateke, eta agian hemen orain Gorka Moreno korbatak entzen du eta errektore orde papera, eta bere aurreko bizitza hortan soziologo bezala, baina uste dut hainbat gauza kontutan hartu behar direla, ez da, lehenengoa diglosia egoera. Uste dut oso pragmatikoak eta errealistak izan behar garela euskeraren errealitatearekin. Fernando marrazki bizidunen adibidea jartzen zuen, da niri ere etortzen zitzaidan nire esperientzia marrazki bizidunekin, alabekin, kate bat, orain bi akaso euskeraz, marrazki bizidunak euskeraz ikusteko aukera, eta 20-30 gazteleraz. Orduan niri behin batean alaba nagusia etorri zitzaidan, eta esan zian, aita, zer esan nahi du? Txarkoarro. Txarkoarro esaten, ze letxez, konturatu nintzen arte, Peppa Pig erderaz ikusten ari zala eta txarko de barro zala galdetzen zuena zer esan nahi zuen. Honekin zertara noa, azkenean diglosia egoera horretara, sailburu orde batek hitz egiten zuen diglosia sostengarriari buruz. Eta uste dut, kontzeptu interesgarria dela eztabaidarako. Ezin dugu ahaztu zein dan gure realitatea, zein dan euskeraren populazio eremu maksimoa, ze egoeratan gauden, eta hortik abiatuta, horrelako gogoetak egitea ezinbestekoak dira. Eta noski hemen, eta jardunaldi honetan ez dago, baina hemen hirugarren zati bat dago, eta gaztelania ere. Eta hori ere, ekuazio honetan, gai hauei buruz hitz egiten degunean uste dut, sartu behar ditugula, ez da? Gaztelania ere sartu beharko degula, diglosia egoera horretan gaudelako, eta ezin degulako ostrukarena egin, burua sartu behan, eta esan, inglesa eta euskerarekin konponduta dago, nazioarte begira inglesa eta hemen euskeraz. Hori,
idealean izan daiteke, baina errealitatean ezinezkoa izango da. Orduan, bueno, niri benetan pena ematen dit, beste gauza batzuk ditut eta ezin gelditu, baina asko gustatuko litzaideke jardunaldi hauetan gelditzea, ba ikasteko eta, bueno, gai hauetan sakontzeko. Eta hau esan da, uste dut jardunaldi honek erabat betetzen duela gure leloa, emanta zabalzazu hori, eta hau esan da, inauguratutzat jotzen dut jardunaldi hau. Mila esker berriz ere etorri zareten hoi.